Kaixo, ongi etorri gurera, udal eta fondo hauteskundeak gainean ditugu, kanpaina amaitzear da, eta hori dela eta bai inguru hau antolatu dugu, 3 aditurekin, ikusteko pixka bat kanpainak zer eman duen, eta udal eta foru hauteskundeen ostean sordaitezken itun posibleen inguruan, gogoeta bat egiteko. Horretarako ekarri ditugu gurera, Ainhoa Larrañaga, UEZiko irakaslea, egunon. Egunon. Eguzki Urteaga, EHUko irakaslea, egunon. Egunon. Eta Carlos Vilches, NUPeko irakaslea. Kaixo. Egunon baita. Egunon. Abitzako, agian esan, kanpainari buruzko jarraipen osoa berria puntu zen dagoela, igandean ere datuak eguneratuko ditugula momentuan, hauteskundetako emaitzak iritsi ala unean berritzen joango gara, eta astelenean ere kioskoan izango garela. Eta hori esan da, pixka bat hasiko gara kanpainaren inguruko valorazio txiki bat eskateko dizuet, hasteko. Ainhoa, zurea da hitza. Bueno, ez dakit oso ondo nondik hasi, baina, ez dakit, orokorrean esango nuke, ez dakit, ez dela izan oso kanpainero, behintzat nik pertsonalki ez dudala bizi izan kanpaina atxekimendu eta emozionalidade handi batekin, iruditzen zait, kanpainaren formatuak berak ere ez duela gehiegi laguntzen, eta, mitinetara juten espaldin bazara eta, gelditzen zaizkizunak apur badira mediotan entzuten dituzun korteak, ez? Orduan, nik ez dakit, ez dut pasio handiz bizi izan, gaur entzuten nuen okrez baldimanago, 10% batengan eragiten dutela kanpainak ero, pertsona kopuru horrengan ero izan dezakela eragin bat, orokorrean seguru poltza handi batzu ja nahiko fidelak dira, nahiko boto egonkorrak dira, baina, zerbait adierazi beharko banu, ero azpimarratu beharko banu da, kanpainan ez dudala ikusi mezu, ero proposamen ausartik, edo berritzailerik, eta, kritika baldu izatzea harren, iruditzen zait, baldin badaude bi ardatz, nolabait abertzaleen ardatza eta konstituzionalisten ardatza, faltan bota dudala nik pixkat alderdi abertzaleen aldetik bereizgarri horiek gehiago indartzea, ezta? Alde batetik iruditzen zait gure egoera herri moduan oso baldintzatuta dagoela, besteak beste bizi dugun banaketa administratibo horren gatik, hau da gure instituzioak, bai udaletxeak eta bai diputazioak direla nolabait gurera etorriz Espainiako estatuaren menpe dauden instituzioak, oso baldintzatuta dauden instituzioak, oso menpeko diren instituzioak, eta alde horretatik faltan botatzen dut alderdi abertzaleek hori agerian ez ipintzea. Azken finean bai udaletxe batek edo bai diputazio batek burutu beharreko ekintzak edo proiektuak edo garatu beharreko politikak etengabe daudelako goizi datozkigun lege eta planteabide ekonomikoen menpe, faltan botatzen dut hori, ardatz hori, eta pixkat hori bereizgarri konkretu batzu, identitatea dela, hizkuntza dela, kultura dela, independentzia hitza inokaztu aipatu, kanpaina guztian, eta alde horretatik nik uste abertzale naizen aldetik, alderdi abertzalei faltan botatzen dela, mezu horretan indar gehiago jartzea, eta lausotze horrek iruditzen zait egin dezakela baita ere alderdi abertzaleen taldetan, besteak beste Podemos moduko alderdi bat badator, proposamen berritzaileekin, eta ez baldin gara hortik apurua dela izten, jendeak independentzia horrelako garbi izango ez. Eta bai, herri honen etorkizunarekin kezkatuta dagoela moduan, hori behintzat beharrekoa dela. Baina oso batzitzen behizitzen lantzela erabiltzen horrek sortu zuen baldintzen kanpaina tensio zen eta horrek bere garaian oso amitzeko izan zen berroita pikora katetzen zituen diegoan eta Gipuzko Diputazioa Donostiko katetzen zituzten hori sortatu zen, eta kasu honetan askoz ere giro normalizatuagoa, lasaiagoa, epelagoa, lan maila handi baten ez. Bigarren zer dut berrikuntza bitxi dagoela Ainhoarekin, bai
bai proposamenetan, gaietan, tematiketan, zeren azken hilabeteetan plazaratu diren hainbat proposamen eta gai behin eta berriro errepikatzen ari dira. PNV-ren kasua oso esangutsua da, batez ere Gipuzkoari dagokionez, PNV kanpaina dura urteo hasi zuen beretzako lehentasun politikoa zelako, eta horren ondorioz bai kandidaturak, bai proposamenak eta baita desgaste estrategiak ere duela urte bat martxa jarri ditu, eta horrek suposatzen du kanpaina reala askoz ere luzeagoa izan dira, ez? Eta hirugarren elementua izan ditzateke ausardia politiko falta. Batzutan debateak oso gordina dira, oso gogorra dira, akusazio mutuak egiten dira, deskalifikazioak egiten dira, eta maila horretan bai dela tensionatzeko era bat, ez? Baina ikusten badira posizionamentu politikoak eta proposamen politikoak, ausardia politikoak falta argia. Eta ni gogoratu nahi nuke 2011an eta ondorengo hauteskundeetan Bilduk eta Ezker Abertzaleak oro har emaitza onak eduki zituela, hauteslegoak errekonozitzen ziolako apostu estrategiko bat egin zuela eta arrisku politikoa hartu egin zuela eta asumitu zuela. Eta horrek bere sari eduki zuen azken finean hauteskunde horietan. Kanpaina honetan ordea ikusten da azken finean bakoitza bere posizionamentuan dagoela, ez duela arriskatzen eta saiatzen dela bestea desgastatzen, baina modu nahiko txikian, ez? PNV saiatzen da desgastatzen EH Bildu zaborren kontuarekin, eta EH Bildu saiatzen da PNV desgastatzen adibidez, korrupzio kasuarekin, bidegi kasuarekin, eta baina gero ikusten bada zein den beraien posizionamentu estrategikoa funtsezkoak diren gaietan ikusten da faltan botatzen dela ausardia politiko hori, ez? Eta gero azken puntua erabat bat natorre Ainoarekin, nik ikusten dut EH Bilduren kasuan bai Nafarroan eta bai EAen EH Bilduren podemosizazio delako bat, ez? Hori lotuta dago maila handi batean EH Bilduk beldur puntu bat daukalako ere Podemosekiko, bereziki azken hilabeteetan plazaratu diren hainbat sondaioen arabera, non ikusten zen beharra da bere hauteslegoen zati bat Podemosen gana joan zitekeela, ez? Orduan, Podemos fenomenoa badirudi pixkanaka pintxatzen ari dela eta gainbera prozesu batean ari dela azken hilabeteetan, baina bat guztiz ere beldur hori dago, ez? Eta horrean ikusten da azken dinean, azpimarratzen direla gizarte politika, transparentzia, korrupzioaren arteko borroka, demokraziaren bergenerazioa, eta baina gai identitario deitzen direnak, alegia abertzaletasunaren ezaugarri nagusia direnak, pixka bat zokoratuak dira maila handi batean. Nik igual gehitzeko apur bat eta zaborraren gaia atera da, iruditzen zaitera bat desproportzionatua dela, Gipuzkoaren kasuan behintzat, zaborraren gaian horrela fokatzea herri honek hainbeste eta hainbeste erronka eta hainbeste arazo dituenean, ez? Osan, niri nahiko irengarria izango nuke, garbi dago arazo badagoela zaborrarekin, iruditzen zait alde horretatik Bilduk, bere garaian EH Bilduk apostu bat egin zuela, batzutan hobeto kudeatu da beste batzutan arazo gehiago gutxi horrekin, baina zer eta zaborrak izaten jarraitzea momentu honetan ardatza eta kanpainan ere hori ateratzea, uste dut dimensio desberdineko gaiak daudela, ezta? Bidegi, Kutxabank, hor badare auzi batzuk herri honen etorkizuna baldintzatzen dutena, baina iruditzen zait zaborrarena aspaldi herri askotan gaindituta dagoen fase badela. Toki batzutan hobeto itxira, beste batzutan okerrago itxira, baina Markel Olano baten mezua adibidez izatea, hori niri iruditzen zait ez datorrela inondik inora ajustatuta herri honek momentu honetan dituen erronka eta eragozpen eta zailtasun eta arazoekin. Bueno, nik Nafarrotik ikusita pixka bat nator esandakoarekin mai honetan, baina daukagun beharra da egoera pixka berezia da azkenean 8 talde seguraski parlamentoan sartuko direla eta hor, diskurso diferentziari gutxi daude. Espero genuen orain Podemos eta Ciudadanos egonta izango zirela posibilitatea gehiago hor zabaltzeko eztabaida eta azkenean eredu bat komunitatean jartzeko, baina ikusten dugu eta horrekin bat nator baitare nola lasaitasuna izan da programarik ez edo programa oso zabaleak konpromiso gabeko alternatibak ez dira ematen, nahiz eta alderdi berrietan
espero zen ikuste beste jarrera bat, eta azkenean bakarrik ikusi den ardatz nagusia eztabaida guztian izan da Nafarroaren geroa nolako izango zen, ez? Eta hor bai harrigarria da nolabait UPN beti hartzen duela, pixkat liderazgo bezala Nafarroa navarrismo mantentzea, eta besteak ez da ikusten EH Bilduatik adibidez ez da ikusi jarra bat Euskal Herrian alde dolakoak, eta denok navarrismo konservatzaile batea mugitu egin dira. Bueno, UPN-en kanpaina harrigarria izan da, zen izan den leloa, ez? Navarrissimos. Eta horrekin ja hortik aparte, Navarra ezin da, Nafarroa ezin da existitu, ez? Eta horrean beraiek garante bezala aurkizt, beti egiten dute, baina orain gehiago garante bezala Nafarroa aparte egotea eta Euskal Herrian bat ez egitea, eta hori izan da elementu importantea. EH Bildutik ez da ikusi jarrera bat alternatiba esan ez, badago beste bidea, geroa bai ez da ere, nik uste geroa baita ere garbi jokatu du pixkat estabilidade konservadore diskurso batekin, zen ikusten du nolabait, posible da bigarren indarra izatea, eta horrekin ikusten dena da konservadurismo gehiena, ez? Eta, hori da pixka Nafarroan dagoena, nik uste... Joera eragin ezake, kanpainak observatori aurrean? Nafarroan nik uste onartu egin dutela ja dena fijo daudela eta inkesta guztiak ematen dute ondorio berdintxoan nik uste jokatzen ari dela espero zer gertatuko den eta noraino konstituzionalistak eta beste alternatiba noraino momentu honetan benetan izango da alternatiba eta posibilitatea, baina nik esan dut pixkat izan dugun aukerak beti PSN dago tartekan eta hori arte PSN beti jokatu du UPN-ren alde uzten edo pakto batekin. Eta nik uste ikusten dela, sumatzen dena Nafarroan dela bildurra asko, noraino ja hirugarren momentu honetan posible izango den aldaketa bai. Nik esaten dut pixkat politikan koitus interruptus bat dagoela Nafarroan beti hor esperoan orientasuna etorriko dela aldaketa eta beti frustrazio bihurtzen da bai, eta espero dugu gutxinez hori momentu honetan aldaketa hori sortuko dela, ez? Egia da gainera lau azken urte hauetan Yolanda Barzinak kudeatzaile bezala ez da ere agerian utzi bazuela posibilitatea, eta nik uste lau urte oso ilunak izan dira Nafarroan eta garaia dela eta boto emaien aldetik nahi dutela bai aldaketa hori sortu. Orain nik uste ez barima da sortzen, zaila izango da gerorako ere. Zien ustez ere eragiten du kanpainak boto joera, kanpaina horretik esaten zen ez, gaineko handi bat zehola botoa erabakitzeko zeukana oraindik. Ez dakite kanpainak eragingo du? Ikusten dena da, eta ez da ez Nafarroaren, Euskal Autonomia Erkidegoaren berezitasuna, baizik eta ikusten da hauteslegoaren volatilitate gerozta handiagoa, alegia badago hauteslegoaren zati bat kultura politiko sendoa daukana, politizazio maila altuarekin eta identifikazio partidista argi batekin, eta hauteslego horrek hauteskunde oso variazio gutxirekin bozkatzen dio beti alderdi berari, ez? Baina gerozta ikusten ari gara, eta Nafarroko datuak hori ikusten dute, badago hauteslegoaren zati bat gerozta handiagoa dena zen bere posizioak ez dituen hain markatuak eta finkatuak batez ere, ez? Eta orduan, segunta kanpaina zein den, testu ingurua zein den, momentu horretan nagusi diren tematikak zein diren, horren arabera modu batera edo bestera bozkatu dezakena, ala abstentzioan geratu daiteke. Orduan, kanpainaren funtzioa, kanpaina ofizialak oso meza dira, bi hasteko dira. Horrek eragin eduki dezake hauteslegoaren zati txiki bat, ez? Baina funtsean, uste dut, kanpaina gaur egun kanpaina konstante baten gaudela, eta azken finean tendentziak markatzen dira askoz ere ertain edo luzea batean, ez? Gero, aukera matematia Nafarroan oso interesantea dago Nafarroan, behingoz ikusten da alternantziarako posibilitatea real bat, horatu behar da PSN gobernatu zuela 1983-tik 1991 eta geroztik UPN nagusi izan dela, eta horren bi alderdiek osatu dute Nafarroan erregimena deitzen zaien hori, ez? Egia bipartidismo bat egon da, baina horretan oso nagusia, oso dominante izan dena, eta hor behingoz ikusten da posibilitatea bat, alternantzia bat egon da den. Eta esango nuke alternantziaren diskurso horrek, preokupazio horrek erabat balintzatu egiten duela. Bai debate politikoa eta bai alderdi ezberdinen posizionamentu bat. Hori oso nabaria ez.
Txenez, 26 eskainu beharko liateke gehiengo bat eukitzeko, gehiengo justo bat, eukitzeko, ez? Hora, nabera da nork osatuko duen koalizio hori, eta ze partido parte hartuko luketen. Hor bi aukera nagusi izaten dira, koalizio bat izango litzateke EH Bildu, Geroa, Podemos eta Ezkerrak osatuko lukena, beste bat izan daiteke PSN, Podemos, Geroa eta Ezkerrak osatuko lukena. Bi kasutan hor ikusten da elementu erabaki horra, baina hundu batean Podemosek osatzen duela eta biltzea eduki dezakela zer nolako aliantzak edo koalizioak osatzerako orduan. PSN, Podemos, esan duzu. Bai, beste aukera bat izan dugu, PSN garbi utzi du HDrekin ez duela zer egin behar. Podemos eta bai PSN-ekin, ez da? Bueno, hori ez da ingarbia, nik uste planteatzen duzuna hori dela pixkat aukera, zeren, bueno, PSN eta EH Bildu izan dira posibilidadeak azken urte hauetan eta garbi utzi du ez duela holako paktorik egiten, ez? Eta gero, bueno, hor Ciudadanos baita ere, tarteka horretan eta indefinizio gabe, baina beste gauza bat, interesgarria aipatu ez duena gara da, karo, Podemos gainera, garbi ageri da Nafarroko foruen kontra, eta gara, UPN garanti izan da beti Nafarroko foruen alde, orduan gero pakto bat edo Podemos barkatu Ciudadanosekin egitea, pues hor segurazki kosto bat izango lukea baita ere. Igual galderara bueltatu zapur bat bai kanpainaren kontura eta pixkat nik uste kontan euki behar dela, beste bi gauza ere kontuan euki behar diela. Alde batetik nik susmoa daukat eta pentsatzen dut horrela, benetan horrela dela, desafekzioa ere gero eta handiagoa dela, ez? Nik iruditzen zaite azken boladan eta entzuten ari garen iruzur kasu guzti horiek eragiten dutela pertsonen burutan, hau da, bat eta beste bereizten ditu, elementu desberdinak bereizten dituzte alderdi politikoak, baina gero badago gai bat, eta izan da, apur bat, iruzurra zentzu zabalean hartuta, ez da, osea, iruzurra fiskalki izan, bestera batan izan, amilismoa izan, nik uste horrek guztiak sortzen duela baita ere herritarron artean deskonfiantza itzel bat, desafekzio itzel bat, eta urruntze bat, ez? Eta naiz eta garbi daukagun politikak esan behar duela herriaren zerbitzura dagoen zerbait, zoritxarrez horrelako gertakariak eta gertakari asko izan dira azken boladan, eramate gaituzte sinistera benetan ere politikarien gan, ez da? Badagoela desafekzio eta konfiantza galera bat, pentsatu nahi dut gainera horrek ere eduki beharko dukela bere ondorioa gero hauteskundetan, ez da? Eta gero lehen aipatu duzu badagoela volatilidade bat eta nik uste dut kontestu politikoa aldatzeak ere eragiten duela, hau da, Euskal Herrian bizi dugun egoera politikoa momentu honetan eta azken urtetan bizi izan dugunak asko baldintzatu du baita ere hemengo botuen mailen jarrera, ez da? Eta nik uste dut alde horretatik EH Bildu batek bere diskursoa gaurkotu, egokitu egin behar izan duela. Eta nire irudikoz botuen mailen zati bat, ez da, geratzen da langatik bera, hau da, faltan botatzen ditu hainbat eta hainbat reivindikazio eta hainbat ikurren azpimarratze hori. Eta beste batzu berriz, eroso daude, edo situazio horretan, situazio moderatu horretan, eroso daude. Gertatzen dena da, gaur goizean Joseba Kamiok Euskadi Irratian oso ondo azaltzen zuen moduan, zu baldin badazkatzu marka baten identifikaziorako elementuak, eta beste botu kopuru bat erakartzeko zure markaren identifikazio elementu horiek lausotzen baldin badituzu, evidentemente zure botu emaile batzuk ere galtzen dituzu, ez da? Uste fenomeno hori ere gertatzen ari dela, ez da? Eta uste dut, kontestu politiko hori aldatu izan Euskal Herrian, horrek ekarri duela, EH Bilduren baita ere diskurso egokitze, lausotze, eta pixkal batzutan EAJ-arekiko ere desberdintzeko zailtasunak ekartzea. Eta ez dugu nahaztu gestio gintzan sartu dela, udal eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren kudeaketan. Eta kudeaketak baita ere neurri handi baten dakar kaleko askotan botatzen ditugun reivindikazio eta lelo orokorroiek nolabait hipotekatu beharra ukitzera. Esate baterako nik beste gauza da urte hauetan oso gaizkiruan dudana izan da, balkoietan, udaltzeko balkoietan EH Bilduk ere Espainiako bandera jartzea. Ez nuen espero, evidentemente horrek dakar, aipatzen genuen moduan eguzki, ausardia politiko bat, edo momentu batzutan konfrontaziorako preste egotea. Eta hor nik uste dut, arrazoiak arrazoi eta badaki horrek ere zendori ekartzen dituen, baina etorri da baita ere indiferentziazio bat, hau da, lehen EAJ-arekin Espainiako bandera ikusten genuen udaletxetan, eta orain ere berdina gertatzen da, ez? Zut horre badagoela auzi bat, identidadearekin oso lotuta dagoena,
eta eragingo diona baita ere, eragiten duena baita ere Bilduren politikan. Nik esan nuke, Podemosen eta Ciudadanosen arrakastaren zati bat lotua dagoela, presoski lortu dutelako beraiei interesatzen zitzaizkien tematikak eta gai nagusiak debate publiko eta politikoaren erdian jarri dituztelako. Podemosen dasun bi daude, bata da korrupzioarena eta bestea da gizarte politikena. Eta orduan, maila handi batean lortu egin dute gai horiek plaza erdian jartzea eta bortxatu dituzte gainontzeko alderdi guztiak horren arabera posizionatzen. Bortxatu dituzte, hortan sartu egin dira, joko horretan sartu egin dira. Izen bezalako, alderdi abertzaleek perfil propioa garatu zezaketen eta beraiei interesatzen zaizkien gai identitarioak akutsen artean plaza erdian jarri eta orduan debatea erabat diferentea izango izateko. Podemosek hori lortu egin du. Eta are eta gero Nafarroan bazauden kan auzia, Barzinaren gestioarena, eta orduan bazauden elementu batzuk aukera ematen ziotenak azken nian diskurso hori indartzeko eta orduan Podemosek horren gainean insistitu egin du. Eta ikusten da alderdi abertzaleak askozia perfil askozia bajoago izan dutera. Orain, korrupzioaren kasua aipatzerakoan CISek egin zuen inkesta bat, zeinek erakusten zuen Espainia mailan kezka nagusia zen herritarren 74%. Eta Euskobarometroak egin zuen inkesta bera, galdetuz EAeko herritarrentzako ze puntuarinoko kezka zen, eta kezka nagusia zen 8%. Horrek zesan du, azkenean Espainia nagusien hainbat tematika eta debate transposatu egin direla bertaran, naiz eta hemengo herritarren kezka nagusia ez hori izan nahi eta nahi. Hemengo herritarren kezka, korrupzioa bai, baina puntu bateraino. Eta hori guztien da, opinio publikoen arteko diferentzia oso nabaria zela. Eta horren izan dena da, estadun mailako tematika eta problematika eta debate batzu transposatu egin dira bertara. Horrek funtzionatu du garai batean. Eta horrei esker, baina barruan berezeki eta baita ean, Podemosi horrek izugarrizko indarra eman dio. Zer gertatu da, Podemosen burbuja hori momentuatik gora ere pintxatu egin dela. Hainbat faktorengatik, alde batetik Podemosen baitan barne zatiketak eta orientazio diferenteak agertu dirako. Beste aldetik, Ciudadanos alderdia indartu egin delako, eta orduan boto zentrista hori Podemosek lortu zezakena, pixkat baretu egin delako. Hirugarren elementua da, kanpaina elektorala aurrera joan den heinean, lehengo eje tradizionalak, alegia ezker eskuin abertzale konstituzionalista berriz ere indartu egin direla. Zen Podemosek lortu izan zen, bi eje horiek ahultzea eta beste bi ejeren bidez ordezkatzea, alegia elitea herria korruptua honestuena. Eta orduan Podemosek lortu zuen gainontzeko alderdiak eta hautesleak ere posizionatzea bi ardatz horien arabera. Gaur egun kanpaina aurrera doan heinean berriz ere bueltatzen gera eskema klasikoagoetara, alegia ezker eskuin eta abertzale konstituzionalistena. Herrialdekako guztiatara esartuko dela pixka bat? Ez, gauzotxo bat bakarrik esan nuen. Esan duzu, Nafarroan berra garbi agertzen da, oraindikan bakarrik fideltasuna botomateko eskuinan dagoela, UPN hasiera ematen zuen lehendabiziko inkestetan kriston kalera izango zuela, baina pixkanaka errekuperatu egin du. Batez ere ezkerrean behar da mugimendu horiek ematen dira gehiago, eta hori da pixkate arriskoa. Kasu honetan PSN-en galera ikaragarria da azken bolada honetan. Eta hortik nik uste Podemos hartu dituela gehien bat datuak hortik eta baita ere PSN-etik ez. Orduan, kanpainaren valorazioa edo zertarako balio duen, nik uste gutxienez gaur entzun dut baita ere xarren izan dela. Benetazko diskursa non dagoen, naiz eta eman dela imagen bat hori tolerantziari buruz eta alakoa, azken momentuan izan diren tirabilar frentismo diskurso bat atera da, eta batez ere PP aldetik ez, eta Nafarroan Yolanda Barzina baita ere azken momentuan bildurra kanpaina egin du esanez, bueno, han esaten den bezala, que vienen los vascos, cuidado, eta alako gauzak sartu du azken momentuan, zen badakitego historikoki UPN-ean dako izan du boto lotze bat bildurra horrekin sartzea, bai? Eta programak eta hori aparte utzita eta ez dute hainbeste interes ematen, eta azken diskurso hori ikusten da azpian non dagoen alderdi bakoitza eta personaje hautaik bakoitza, ez? Nafarroak egin nahian ez, Nafarroak egin nahian lurraldeka aipatzeko, igandean boza eman da gero, mapa politikoa aldatuko da,
aukerak oso irekita daude, batez ere Nafarroan, Araba eta Gipuzkoan, Bizkaian erabaki dagoela kontua. Nafarroan inkesta guztiek ematen dute ipuine garaile, ez? Aldaketa datorrela eta aldaketa etorriko dela badiote, baina inkesta guztiak ipuine garaile, ez dakit nola ikusten dizuen. Bueno, pixka galtzen dute, historiko izan duen presentzian ikuste galtzen dela, azken estudian ziez egindakoa eta joan den igandean aurkeztutakoa, eta nik esan gonko baita interesgarria dela, lagina ongi batekin 1200 baino gine hori konfidantza ematen, eta gaina enpresa urte asko dara, eta orduan sukaldaritza egiterakoan konfidantza ematen du, baita ere ikusten da, berriro, bi edo hiru parlamentario hartzen dituela, orduan garaile izango da, seguro, zeren gero Podemos eta besteak gutxiago ateratzen dute, bigarrena agertzen da hori geroa bai, baina nahiko parekatua daude bi indarrak, ez? Eta esan dugun bezala, azkenean PSN edo Ciudadanos egingo duten hor dago kolokan lortzeko, baina hasieran aldaketa zaila izango da, posible da gobernu bakarren egitea UPN edo PSN izkutuan hor laguntza, baina, nik uste dena oso irekia da panorama gutxen Nafarroan, bai. Itun posiblea? Ze itun posiblea nipatu ditu? Bai, ados nago zu epatutuko estena toki horre politiko horrekin, ala da, bai. Beti PSN orain, behin eta berriro, beti aldaketa erabilidu bere kampainan orain esaten du bir generazio berria do Nafarroa egiteko, persona berria daude pixkate egituran, baina beti nik uste kontutan ibili behar gara azkenean zer egingo duen PSNek. Zerbait gehitzea gatik apur bat, eta batez ere zaila dalako igual Nafarroan ez gaudenok eta bertan zehar nazten dan ez dakigulako oso ondo, eta koituz interruptuz horren beldur nahizelako hori, ez nago oso baikor, beti egon izan dira espektatibak eta gainera batez ere badakigu zenba sufritzen ari diren bertan euskaldun sentitzen diren kolektiboak, gero eta egurra handiagoa jasotzen dute, bai ikastolak, euskalgintzak, nire bintzat ezagutzen ditudanak, xente sufri dute eta sufritzen ari dira, ez da. Nik uste hor dagoela beste gai bat, eta berriro ere bueltatuko naiz pixkat identitatearen gaira, begira Nafarroan, bai testu akademikoen kontuak, bai Euskal Herria fenomenoaren, entelekia badala, ez dela existitzen, apur bat horre egondan erasoa, Katalunia gertatzen ari da moduan, ez da? Nik uste identitatearen gaia, eta Nafarroarekin lotuz, apur bat euskaldun izatearekin lotuz, badela gai bat, ez dakit bezero oso bihurtzen ari da gai badan, ose gertatzen dan, ze ez da ateratzen plazara, eta iruditzen jatzait fundamentala dela gai hori ere ateratzea, ez da? Identitatearen gaia, sanidade guztiarekin, eta hori erabat lotuko nuke baita ere, lehen aipatu dugun gaia, eta batez ere Marotok plazaratu duen gaia Gasteizen, eta da etorkinak eta pixkat immigrazioa, ez? Nik hor uste dut beharko litzatekela baita ere heldutasun politiko bat lantzeko biak batera, alkarrekin uztartuz, hau da, posible da herri batean, identitate baten preservazioa zaintzea, elikatzea, garatzea eta sakontzea aldi berean onartuz, horrek ez duela, ez dakarrela inundik inora, kanpotik datozen etorkinekiko inolako diskriminaziorik, ez? Uste hor dagoela perversio bat, eta iruditzen zait ez dagoela, ez dagoela alderdi abertzaleen aldetik, nahikoa maila, hori heldutasun intelektual minimo batekin tratatzeko, ez? Ez dut uste inundik inora Euskal Nortasuna babesteko bulkadak dakarrenik kanpotik datorren, eta uste datozen urtetan eukiko dugun berronka nagusietako bat izango dela, kanpotik etorriko da, immigrazio hori herri perspektiba batetik ere nola abordatuko dugun, gai izango ote garen, benetan gurean mantenduz besteena behar da moduan uztartzeko, eta da, ze kulturak, identitateak, horiek hor daude, eta horiek datoz gure herrira. Horrek ez dakar, hori ezin dugu ukatu, gurea dagoenik baldintza oso prekariotan. Da batzutan iruditzen zait, bi diskurso horiek ez ditugula behar da moduan, behar da sakontasunarekin lotzen, ez? Eta Nafarroaren kausuan gauza bera gertatzen da. Podemos fenomenoa, korrupzioak eta hainbat kontu pixo handia daukate, identitatea ere hor dago, ez da? Eta eaetik apur bat egiten den politika eta egiten den diskursoa, ere nik uste hor badaukala eragina, ez? Batzu sentitzen direlako nola baitin badituta, beste batzuk. Eta uste dut, klabe horiek ere, azken aldi honetan, ni neuk behintzat ez ditut nahiko nituzken mailan entzuten, ez? Baldintza dezakete itun posibleak edo baldintza ditzakete eragin horiek, identitatea aipatze ikusten denez, UPN,
batetik, eta bestetik hor daitezke, lehen lepatu dituzu, ez da, Podemos geroa bai Bildu Ezkerra, izan daiteke aukera bat, eta PSN geroa bai Podemos eta Ezkerra izan daiteke bestea, ez da? Hori da, zuek ikusten duzuna pixka bat gainean. Nafarroan kasuan ideologiaren edo programa baino azkenean izango da matematika prozeso bat bakarrik eta hori da pixkat tristea ez esate azkenean segun zemana nola agertzen den koalizio bat edo beste matematikan arabera planteatuko dugu gobernu bat espero da identitatea nola egin behar dean etorkinen egoera planteamentu zen euskara politika konkretua eta gaina ikusi da Nafarroan orain dela gutxi naiz eta nolako egoeran zegoen parlamentuan ados jarri denean PSN-rekin zonaldez euskaldunean euskararen presentzia izateko matrikulazio eta hezkuntzan izateko aukera berdina lortu egin da. Orduan azkenean ikusten da gauzak ez direla inkonplexuak. Bakarrik akordio baten bidez, naiz eta gobernutik aparte, ezker aldiko indarrak ados jartzen badira, posibilitatea asko politika real egiteko. Eta askotan, nik uste horregatik ikusten nuen, eta zuk epetuzun, daudela pixkat espero, nabertzen matematika gertzen duen, zen nolako eszenatoki politikoa, eta egingo ditugu kalkuladorekin, ze aukera dauden, eta horren araberan banatuko dugu lotera. Eta nik uste jendearengan nahiko triste eta boto emateko askotan pentsatu behar duzu. Nola alternantziaren debatea nagusia dan helburua da UPN gobernutik kentzea, ez? Eta gara ikusiko da zer nolako paktuetara iritsiko gara. Kontua da alternantzia zertarako, alegia ze politika martxan jartzeko. Zeren gauza da UPN gobernutik kentzea, beste gauza da jakitea ja lau alderdi adostasun batera iristen diren politika alternatiboa martxan jartzeko eta politika horrek ze edukiko duen. Eta horrek ikusten da adostasun puntu batzuk badaudela gizarte politikaren inguruan, transparentzia eta korrupzioaren aurkako borrokan euskararen legea erreformatzeko, alegia zonifikazioaren paskuentziaren lege hori bertan bera guztea, eta horren hiru zonalde soziolinguistiko izateko ordez, bakar bat izatea, eta herritar guztiak eskubidea eduki dezaten euskara ikasteko, lurralde osoan, eta baita ere administrazioarekin harremana edukitzeko, alegia, izango litzateke gehiago Euskal Autonomia Erkidegoan dagoen hizkuntza politikaren antzekotasun gehiago edukiko lukeen legera. Alegia, horren inguruan, minimoien inguruan, adostasun batera iritsi daitezke alderdiak. Orain, hortik at, lurraldetasunari dagokionez, autogobernuari dagokionez, hor ikamikak eta zalantza gehiago sortu daitezke. Orduan, badirudi, minimoien inguruan adostasun bat lortu daitekela, baina hortik at, asko zailtasun gehiago izan daitezke. Eta guratu behar da legislatura batek 4 urte irauten dituela. Eta 4 urte politikan denbora asko da. Eta orduan planteatuko dira kontuak politika sektorialetan zer nolako, unibertsitate politikan, industria politikan, edota lurraldetasunari dagokionez, edota zer nolako harremanak eduki behar dituzten dituen Nafarroak EArekin eta Ipar Euskal Herriarekin. Eta gai horiek plazaratuko diren heinean hor tensioak ere sortu daitezke. Orduan, nik Bilduren posizionamendu ikusten pixkat harrapatua dago behin mailatan. Iduritzen zait, daukan diskursoa dela diskurso apala, gain identitario dagokionez, alde batetik saiestu nahi duelako bere hauteslegoaren zati bat Podemosen gana joatea, eta gero ez duelako oztopo izan nahi, gero pakto elektoralak sortzeko behin hauteskundeak amaituta gero. Eta horren bere perfil propioa pixkat alboratu duten du, gai amankomunak eta adostasuna sortzen dutenen inguruan. Eta beste elementu bat, pintza batean harrapatuta dago. Alde batetik Podemos dauka eta beste aldetik geroa bai dauka. Zeren geroa bai daukan abantailetariko bat da, alde batetik konsensu eta adostasunetara iristeko errestasun gehiago dauzkala, eta beste aldetik dauka Uxue Barragusen figura. Politikoki eta elektoralki kantxo handia daukana, eta bai Nafarroan eta bai gainontzeko eskualdeetan ere irudi ona daukana. Eta orduan geroa bai horren apostua egiten du. Eta koalizio bat sortuko balitz, geroa bai barne izan da, geroa bairen helburua da Uxue Barragusen izatea lehendakari, nahiz eta ez lehen alderdia izan, koalizio osatuko duten lau alderdien aldean. Orduan, geroa bai boto baliagarria ere jaso dezake. Egia pertsona batzuk ezker abertzalekoa direnak, baina momentu horretan agian bozkatuko diotenak geroa bai di, pentsatuz Uxue Barragusen izan daitekeela Nafarroako lehendakari. Orduan, iruditzen zait hor harrapatuta dagoela, bi pintza horien erdian dagoela Bildu, eta arriskua izan daiteke
ezker abertzaleak Nafarroan benetan representatzen duena, baino boto kopuru txikiagoa izatea, ez? Eta azken sondeak bizkat bide horretatik goaz. Alegia, normalean, Nafarroan Ipar Euskal Herrian gertatzen den bezala, abertzaletasunaren zati handiena ezker abertzaleak dauka, ez? Nagusitasun bat badago, horren baitan, ez? Eta iruditzen zait, hor EH Bildu pixkat harrapatuta dagoela eta lehentasuna alternantziari ematen diola. Alegia, helburua da UPN gobernutik entzea eta gerokoak. Indikadore bat, indikadore oso garbia da historikoki, PNV aurkeztu egin denean Nafarroan oso datu txarrak atera du, baina orain geroa bai hor dagoenez, eta Usue Barkosekin, oso importantea baita. Aurkeztu izan delarik Usue Barkos gabe, oso maila apalak eta emaitza nahiko kaskarra lortu ditu. Usue Barko segundoen aldi oro, hor izugarrizko gorakadak ezagutu ditu bai emaitzetan eta bai sonduetan. Baina hor dago arrisko eta ere azkenean personalki gehiegi koalizio batean edo alderdi batean dagoenean gero zer gertatzen den askotan, ez? Ez, nik pixkat horregatik heltzen diot hasieran aipatu dudan auziari, hau da, ezker abertzalearen mezua historikoki bat izan da. Euskal Herriaren lurraldetasunaren inguruko ikuspegi bat, identitatearen inguruko ikuspegi bat, evidentemente estatu baten beharraren ikuspegi bat. Claro, Podemos hartzen baldin badugu eta Podemosen diskursoa oso diskurso erakargarria izan daiteke, inkluso atzetik datozen gazteen dako ere bai, nik ikusten dut unibertsitatean ikasleei begira, iruditzen zait oso estetika erakargarria daukala Podemosek, haserrearen eta demokrazia gehiagoren eta iruzurraren kontrako diskursoa, politika sozialena, bueno, bai, baina hori estatu mailan edo Euskal Herrian, osea, en fin, zabaldu daiteken mezu bada, gertatzen da botere gunea Podemosen dako Madriden dagoela, osea, estatu mailako egitura badela, orduan, etengabe interpelatzen dugunean Podemos, ni behintzat aukera auki dugunean interpelatzeko oso garria adierazi didate beraien dako hemen ez dagoela herri bat, ez dagoela identitate bat, asko daudela, osea, beraien perspektiba alde horretatik oso garria izan da, nik parte hartu duan forotan, beste askotan aitortu dute ez direla gehiagi busti nahi, dakitelako horrek higadura bat ekarriko duela, hau da, lausotze horretan hobeto daudela. Horregatik iruditzen zait ezker abertzaleak ez horretan enfasi bat jartzea eta ez diskursoa alde horretatik indartu izana, dakarrela lehen hasieran aipatu dugun lausotze hori, eta orduan batek esan dezake, bueno, espaldin bada hau ardatza izan behar, urteetan defenditu ditugun elementu hauek erlatibizatzen azten baldin bagara, bueno, jazta, orduentxe bai nik uste auzitan jartzen dela. Eta zuk esaten duzuna neritik, preseski nola Podemosen lehentasunak diren urrengo hauteskunde generalak, azaroan izango diren hauteskunde generalak, horrek bai baldintzatu dituela paktoak, pakto post-elektoralak. EAeri dagokionez, Podemosek jada esan du, ez bazen lehen aldarrian, ez zuela paktatuko, azken finean, ez zela koalizioetan sartuko. Nafarroan egoera pixkat ezberdina da. Nafarroko Podemosek diskurso propioa, perfil propioa daukalako eta bere hautagai nagusiak euskeraz hitz egiten durako eta perfil baskista daukalako, lurraldetasunari dagokionez, ireki duda bat erakusten du, euskararekiko, prest dago euskararen legea aldatzeko eta bar, eta orduan badauka diskurso propio hori, ez? Eta esan duaren Nafarroan erabakiko zela zer egingo zen etorkizunari dagokionez. Hori ez, Euskal Autonomia Erkidegoan diskurso hori ez da entzun. Horrek diferentziak badaude bien artean. Baina argi dagoena da Podemosen helburua da urrengo hauteskunde generaletan zer nolako emaitza lortu duten Espainian. Horregatik saiesten dute apur bat auzi nazionala eta auzi identitarioa saiestu egiten dute eta interpelatzen zaienean lehentasuna jartzen dute politika sozialetan eta korrupzioa gaidentzean, ez? Baina hortatik iesi nik uste egin beharko luketela alderdi abertzaleek eta hortan sokoratu dira baita. Eta nik uste dut hori dela hankasartze bat. Baina preseski, Podemos komodo sentitu da alderdi abertzaleak ez dituztelako gai horiek plazaratu eta orduan ez dutelako posizionatu beharrik auki. Podemos posizionatzera. Eta orduan zentzu horretan oso komodo sentitu da Podemos. Gai identitario zentralak izango balia, esango lio bete, Podemosi, lurraldetasunari buruz zer, autogobernuari zer, erabakitze eskubideari zer. Hor askoz ere indefinizio horretatik atera beharko lirateke eta posizionamentu argiak eduki beharko lituzkete. Eta noski, posizionatzen zerararik horrek suposatzen momentu determinatu baten hauteslegoen zati bat galtzen duzula. Baina ni behintzat aukera auki dudanetan erak aitortu didate, badaude gai batzuk ez ditugunak ikutu ere egin nahi.
horiek botoa dira badakartelako, alde batetik horren inguruko konsensua beraien formato hiperdemokratiko horretan ez talako erreza, eta bestetik badakitelako auzi horiek direla gakoa jende askoren botua baldintzatzen dutelako, eta hortan ez dute sartu nahi. Eta sartzera derrigortu izan behintzat nik ditudanean, beraien posizioa oso garbia izan da. Eta uste hor dagoela, horregatik hasieran aipatzen nuen lubaki horretan alderdi abertzaleek azpimarra gehiago jarri beharko luketela horrelako elementutan. Eta ausardia gehiagorekin jokatu, ez? Aldi berian ustartuz, ez daukala horrek zetan ekarririk immigrazioaren ero etorkinekiko politika diskriminatzailea. Baina horretan iruditzen zait, badagoela diferentziat Eskozia eta Euskal Herrian artean. Eskoziako independentzia prozesuaren bereizgarritasuna eta interesa izan da galdera soziala eta galdera nazionala uztartzeko izugarrizko gaitasuna eduki dutela. SNP-ren berezitasuna izan zen, etzen bakarrik esatea independentzia autogobernu eta eragitzeko gaitasun edukitzeko, hori bai, baina horrez gain zen esatea, bai, beste gizarte eredu bat daukagulako eta beste gizarte politika batzuk martxan jarri nahi ditugulako. Eta orduan, kapazitatea eduki dute biak uztartzeko. Hemen badirudi dela edo bata edo bestea. Alegia, gai bat aipatzen baduzu, besteari uko egiten duzu, eta ondrebez, ez? Eta orduan, jendeak, baita sektore abertzale batzutan esan dute, bai, orain jendea nola preokupatuta dagoen langabeziarekin, soldata beherakekin, botera adkizitiboarekin, orduan horri emango dugu lehentasuna eta aparkatu egingo ditugu besteak. Ez, prozesu independistetan eta bereziki Eskozian, kapazitatea eduki dute hori pentsatzeko, artikulatzeko eta erabat uztartzeko, ez? Eta horrek eman dio izugarrizko indar bikoitza, alegia independentziaren alde bozkatzerako motiboetan zeuden ez soilik debintxu identitarioak, baita debintxu sozialak ere. Bai, eta gainera horregatik aipatzen nuen gure instituzioetatik egiten ditugun politikak daukaten menpekotasuna estatuarekiko hain dela handia, nahiko bagin ere politika desberdin batzu martxan jartzea oso zaila dana. Esate baterako orain frackinarekin gertatzen dana, ez da? Erabi Eurondeko trenarekin ero. Zenbat elementu daude herri honetan, ezin ditugunak gure kabuz erabaki, horrek ez du esan nahi inora, independiente bagina danon guztoko autua hitzake aterako, izan beharko litzateke batzurena, edo, baina ez daukagu eskumenik, osea, etengabeko diskursoa lomce hartzen baldin badugu. Zenbat aldiz entzuten dugu euskal eragileen aldetik, lomceren kontrako jarrera. Baina gero praktikan espaldin badago inolako ausardiari, konfrontaziorako inolako bulkadarik, nik ez egingo dotzago aurre lomceri. Evidentemente lomcek eragin zuzen aukiko du etorkizunak gure eskoletan, ikastoletan, gure gazteek ikasiko duten horretan. Orduan, nik esango nuke maila txikienetik hasi eta maila gorenerakora estatu ezak sortzen digun menpekotasun hori ez dela ateratzen. Alderdi abertzaleek ez dute ateratzen. Eta lehen aipatu duguna pentsioekin egon daitekeen auzia, pentsio sistemaren inguruko guk horrez daukagu ezer esatekorik. Bai, nik uste hor begiratzen bagu azken datu alziz barometroa otsaila izan dela. Claro, jendeari kezkatzen zaion gaiak batez ere ekonomikoak dira. Eta sartu da diskurso bat, edo nik entzun dut gehiena, eske karo, ekonomia eta gai handi hauek jolastuko dira datokan hauteskundetan estatu mailan, ez? Eta orduan hemen hurbilekoan ezin dira gauza edo politikak egin. Orduan nik uste nolabait diskurso hori talde batzu ongi etorri zaie, usteko aparte sartzeko langabeziaren eztabaidan ekonomia ustelkeria bai hurbila dela eta ustelkeriari buruz ni pentsatzen baita kanpainan gehiago agertuko zela, zigiz estudionetan orain otsailekoan ehuneko buruzari naiz 48 esaten du hori dela hirugarren problema, eta gero aipatu duzu den baita ere orain dikan politikoak eta politika ehuneko 20 esaten dute laugarren arazoa dela estatu mailan. Baina nik uste gai handi hauek pixka baztertu utzi egin direla kanpainan, zen esatea azkenean hori beste lehia batean izango dira eta zenbait alderdiak utzi dute aparte eta ez dira sartu programetan eta kanpaina ekonomia hitz egiten dugunean, ekonomia da baita ere udaletxe batek kudeatzen duena, edo enplegu politika sustatzea esaten dugunean, edo industrial ez dakiz egitea, guztiak daukatela goitik normatibidade bat, ez dira gauza isolatuak, nik ulertzen dut eskala handiko ekonomia dagoela eta maila handiko legislazioa dagoela, gero udaletxeak eta diputazioak, foru aldundiak eurak ere, eta hori gu daukagun regimen fiskal berezia edukita ere, iruditzen zait goiti datorkigun baldintzak, ere hemen egin daitezken politikak baldintzatzen dituela.
Adibidez, ekonomia potentea mugitzeko aukera ditu hezkuntza mailan, unibertsitate hor dagoelako unibertsitate publika, badirela posibilitatea politika erreala egiteko, ez dela hain urrun olako. Baina nik uste erosago sentitzen direla, usten badute pixkata aparte kanpainan, zen gaiek bai azkenean sortzen dutela zabaidak eta kritikak. Rajoy eta PP gobernura itzuli direnetik berzentralizazio estrategia batean murgilduta daude, ez bakarrik Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroan gauza gertatzen da, Katalunian ere bai, eta berzentralizazio hori integrala da, alegia eremu guztiak ikutzen ditu. Hezkuntzaren arloan lomcerekin, osasungintzan kopagoarekin, udaletxeen gauzan administrazio lokalaren legearekin. Segurtasunari dagokionen horre lege propioa agertzen da. Ikusten da eremu guztiak ikutu egiten dituela eta baita gai sozialak ere, alegia hor bat zegoen posibilitatea biak uztartu alizateko modu koherente batean aktualitateak berak realitateak berak hori adierazi egiten duelako eta ja ez dakit zenbat enplegu politiken inguruan pasaden astean ere hor ikusi da Eusko Jaurlaritzak beste rekurtsoa jarriko duen Tribunal Konstituzionalen eskumenen inbasioa dagolako gobernu zentralaren aldetik, alegia hor bazegoen posibilitate eta Nafarroan ere hainbat kasu izan dira non hainbat lege onartu diren eta rekurritu egin dituen gobernu zentralak eta Tribunal Konstituzional ere eman dituen, alegia hor bazegoen benetako posibilitatea hori uztartu alizateko, baina hori konzeptualizatu behar da, pentsatu egin behar da eta diskurso artikulatu bat eduki behar da horren inguruan. Horixe, beraz, Nafarroan ikusiko dugu, pixka zer gertatzen den, matematikak zer ematen duten, ez? Eta horren arabera, ze ditun posible sortzeko aukera da hon. Lehiaztua eta horre ikusten da Gipuzkoan. Ematen du EH Bildu eta EAJ hortxe lehia estuan ibiliko direla, eta bide laguna beharko dituztela gobernatzeko. Nola ikusten duzu, ze akordio posible ikusten dituzue, nola ikusten duzu Gipuzkoa? Bueno, Gipuzkoan foru hauteskundei dagokionez, sonde guztiek erakusten dute EH Bildu iritsiko litzatekeela lehen posizioan, kontua da zer nolako diferentzia aterako dion bigarren alderdiari, horrek bere biziko garrantzia edukiko du, zeren horrek baldintzatu dezake oposizioak zer nolako koalizioak osatu ditzazken EH Bildu gobernutik kentzeko. Argi dagona da EH Bilduk bai botoetan eta bai portzentaietan diferentzia nabarmen ateratzen badio PNV-ere, horrek zaildu egingo diola PNV, PSE eta PP-rekin akordio batera iristeko, desbankatu alizateko EH Bildu diputaziotik eta horrek bere kostu elektorala suposatuko luke. Hala eta guztiz ere ikusten da PNV azken hilabeteetan eta azken asteetan bere hautesegoa prestatzen ari dela aukera horretara. Esan ez, batez ere zaborraren dosierra hartuz eta horri izugarrizko bombo emanez, ari da prestatzen bere hauteslegoa posibilitate horretara. Gainontzeko udalerrietan EH Bilduk bere indarra mantendu egingo du, behar bada ez da izango 2011ko indar berarekin, desgaste bat egongo da, besteak beste kudeaketari lotua eta zaborren kontua nahiko ulergaitza dana Euskal Herriko gainontzeko probintzietatik ikusita, baina hor ikusi da egon dela interes bat EH Bildu desgastatzeko gai horren inguruan eta maila batean lortu egin du, zeren aski da begiratzea azken hauteskunde autonomikotan EH Bilduk botuak irabazi zituen Araban eta Bizkaian eta Gipuzkoan galdu egin zituen. Horrek esan du, desgasteren estrategia horrek funtzionatu egin duela, ordura arte EH Bilduren alde bozkatu zuten hauteslegoan zati batean, ez? Hala eta guztiz ere, udalerri gehientsuenetan lehen alderdia izango da, kasu batzutan gehiengo absolutuarekin, beste batzutan gehiengo erlatiboarekin, baina bere botere municipala hori mantendu egingo du. Donostiari dagokionez zaila izango du. Hor emaitzak nahiko parekatuak izango dira, sondeo ezberdinak diote PNV izango litzatekeela lehen alderdia, baina alderdi bakar batek ez du gehiengoa lortuko. Orduan horrek bai planteatuko duela paktuen kontua. EH Bilduren esperantza eta Olanoren azken diskursoa bide horretatik zijoan diputazioari dagokionez zen Podemos izan zitekeela agian sozio bat ez behar bada koalizioko gobernu bat osatzeko, baina bai investidurari begira presupuesto batzuk aurrera emateko edo proiektu konkretuak aurrera emateko, ez? EH Bilduren esperantza hori da, ez? Bai Donostiako alkatetzari dagokionez eta bai diputazioari dagokionez. Nik igual
Desberdina gehitzearen, bueno, nik uste dut 4 urte hauek Gipuzkoari begira izan direla, bueno, alde batetik egondalako EH Bildu gobernu eta kudeaketan egonda, eta horrek baditu alde batetik abantaila batzuk, eta beste alde batetik desabantaila batzuk. Jende bati begira, suposatzen dut gauza askotan lorpen batzuk lortu direla, eta beste batzuk igual, espero zutena baino langaberago orduan, bueno, nik ere uste dut mantenduko dala, naiz eta zaborraren gaiak tentsio bat sortu zuen eta higadura bat eragingo duen, baina hala ere, pentsatu nahi dut, lehen aipatu dudan modua zaborren gaia, hain iruditzen zait ridikuloa horrela maigainean eta zentralidadean ipintzeko, pentsatu nahi dut orokorrean botu emaileak izango dutela hori baino heldutasun gehiago, ez? Gero, badago beste auzi bat, nik uste dut eragin duena Gipuzkoan, eta ez dana behar da moduan itxiero, ez dana behar da moduan nik uste dut plazaratu, ero ez dakit iritzi publikoa behar da moduan iritsi dan, eta da adibidez bidegirekin gertatu dena, ez? Nik uste dut hor berandu atera den gai badela, ez dakigu azkenean oso ondo zela resolbituko den, ero zela itxiko den kontua, eta horrek nik uste eragin zuzena eduki beharko lukela EAJaren emaitzetan, evidentemente besteak beste hautagai nagusia bertan antza implikatuta egondalako, ez da. Iruditzen zait hori adibidez, ez dela behar da moduan kudeatutako kontu bat izan, Kutxabankekin gertatu den gauza bera. Nik uste nahiko dimensio potenteko gaiak direla, Kutxabanken prozesua bera ere ustot EAJaren ardurapean egondan kontu bat izanik, ez dela oso garbi gelditzen, oso ondo benetan segertatu den, eta herri honen ekonomian, herri honen etorkizunean eragin zuzena daukan kontu bada. Orduan, alde batetik badaude elementu horiek gainera zer eta kudeaketan eskarmentua aldarrikatzen duen aldarde politiko batek, PNVek justo hori da mai gainean ipintzen duen bere balio erantzia, ez da? Gestioan daukala esperientzia, eta hor badaude bi auzi horiek behar da moduan itxi ez direnak, eta nik uste dut PNVren emaitzetan eragina eduki dezaketela edo eduki beharko luketela. Eta gero Bilduri dagokionez aipatu dudana, segurueni pasatu behar izan da hainbat helburu eta lelo orokorretatik gero gauza horiek konkretatu behar izatera, eta ustot konkretatze horretan egongo dela botu emaile kritikoa den jendea, seguruenik igual zigortuko duena apur bat, ez duelako espero zen ausardia izan, ez da? Hala ere iruditzen zait zaborraren gaiari helduz eta hainbat beste politika batzuri helduz, euskararekin adibidez hartutako hainbat erabaki, iruditzen zait transparentzian sakontzeko eta parte hartzean sakontzeko ere egin dituela ahalegin batzuk, badaudela baita ere keinu batzuk beste politika egiteko modu bat plazaratu dutenak eta niri behintzat oso egokiak iruditzen zaizkidanak, por cierto, Podemosek aldarrikatzen dituen hainbat elementurekin lotuta daudenak. Orduan, Gipuzkoako eztabaida pobrea izan da, nire iruditzen zait pobrea izan dela, izan zitekeen erako. Ni gauzatxo bat akonpatu ikusita, eta zuk aipatu duzu pixkat pasadan hasieran soziologia aldetik baita ere interesgarria begiratzea zer gertatuko den Gasteizen. Diskurso razista edo sasi razista hori noraino boto jasotzeko momentuan zenolako eragina izango duen, zeren batez ere diskurso hori balimadu azkenean eragin garbi bat botoetan jasotzen, beharbada pasatuko da, bai lurralde osoari eta, nik uste baita ere estrategia oso garbia eta arriskutsua izan da, kanpotik ikusita, noski, zatea gai horretan zeren gatazka gutxi izan da Euskal Herrian etorkinekin, eta intzuzen eta garbi aposto hori egitea hiri baten botua jasotzeko, nik uste gainera ikusi pixka zondo gainetik eta hor diferentzia ez daude asko eta aposto hori ezagin oraino errentabilitate bat garbi izango duen, ezagin nola ikusten zuen zuek. Maroto protagonista izan dela, edo Marotok esanak protagonismoa hartu dutela herrialde desberdinetan baita ere, ze izan da askoren elkarrizketetako gai, ez? Eta nik horregatik aipatzen nuen, iruditzen zai dela hor dagoen erronka oso importante bat dela, inundik inora jauzi gabe Marotoren diskurso horretan, asmatu beharko genukeela pixkat identidaden eta batez ere herri honek duen identidadeak bizi duen egoera nire ustez prekarioa, nola uztartu eztabaida mailan eta behardan heldutasunarekin kanpotik datorren etorkin kopuru hori eta herrietan eta egunerokoan bizi ditugun hainbat eta hainbat eztabaida, arazo eta konfliktotik. Eta gainera susmoa daukat ez dela behardan heldutasun eta sakontasunarekin heltzen gaia, hau da, badagoela politikoki zuzena den jarrera bat oroar gehienon ahotan,
baina badagoela soterratuta dagoen beste eztabaida bat, ez? Eta da eztabaida historiko bat. Bertakoak geizki gauden honetan, kanpokoak saritzen ditugu, ez ditugu saritzen, nik uste dut eztabaida hori etxeko sukalde askotan dagoen eztabaida bat dela, ezta? Eta gustot horri jakin beharko genukela datozen urtetan behar den heldutasunarik emeltzen, hau da, bertako identitatea eta bertako hizkuntza eta bertako nortasuna preserbatzeak ez du inundik inora esan nahi, besteen ongizaterik ez dugunik nahi eta besteak kanporatu nahi ditugunik. Eta uste dut Marotok hori oso ondo lortu duela, dikotomia bat sortu duelako eta dikotomia faltsua dela. Araba bukatuko dugu ja, mapa politikoa irekita, Araban ere. Ez bakarrik gauzatxo bat esan duzunarekin, guk gutxienez Nafarroan ikusi dugu garbi eztabaida hau eta rasismoaren aldaketa diskurso hau garbi agertu da krisis ekonomiko etorri momentutik. 2007 arte egin ditugun estudio kualitatibo batean batez ere ikusten zen, ez zegoela arazorik eta ez zegoen problemarik etorkinekin, baino zuk aipatu duzuna, etorri denean krisis ekonomika eta langabezia eta bar, orduan sortu da diskurso hori, eta prezizki momentu horretan sortu eginda kontradiskurso hau eta bar eta bar. Bai. Arabari dagokionez, Marotoren estrategia hirukoitza izan da, ez? Lehenengo izan da polarizazioarena. Alegia, hartu ditu tematika batzuk etorkinen inguruan, RGIren inguruan, eta orduan hor saiatu da azken finean, jakinda gai polemikoa zela, tensio soziala sortuko zuela, zatik eta soziala sortuko zuela, horrek aukera eman dio azken finean debatea polarizatzeko zentralidade politiko eta mediatiko bat lortu ahal izateko ere baiz. Azken finean hortaz hitz egiten ari gainontzeko alderdi guztiak, baita komunikabideak ere, eta orduan horrek aukera ematen dio ere lehentasun bat eta zentraltasun bat erortzeko, eta hori berezi importantea zen PP-rentzako bere hauteslegoaren zati bat mobilizatzeko. Zeren batez ere estatu mailan aplikatu dien bai austeridade politikak eta bai korrupzio kasuak izugarrizko desgastea eragin dute estatu osoan, baina baita ere Euskal Autonomia Erkidegoan, eta aurre egiteko azken finean lortu nahi izan du azken finean debate hori modu artifizialean pasaden udan sortu egitea, elikatzea azken finean zentraltasun hori lortu ahal izateko, eta orduan berriz ere kokapen politiko bat lortzeko eta bere hauteslegoa mobilizatu ahal izateko. Bigarren elementua izan da, eta hori azken egunetan ikusi duguna izan da, beldurraren mezua. Alegia bildukoak datoz, bilduk, zeren sondeoak erakusten dute oso parekatuta daudela PP, PNV eta EH Bildu, eta orduan EH Bilduk posibilitatea dauzka lehen alderdia izateko Gasteizen, eta orduan izuaren diskurso hori erabili du, UPNek eta Espartzak erabili duen diskurso berbera azken finean hori aurreratu ahal izateko. Eta hirugarren estrategia izan da, kanpaina oso personalizatu egitea, alegia oso gutxi agertzen da PP-ren logoa, PP-rekiko atxikimendua, PP-ek estatu mailan martxan jarritako politiken erreferentzia, eta aldiz agertzen da Gasteizeko herriaren logotipoa, agertzen da Maroto bera pertsona gisa, eta saiatu da azken finean debate guztia bere pertsonaren eta bere figuraren inguruan antolatzen. Eta maila batean emaitza bat eman dio, zen ikusten delarik sondeoek zer dioten boto intentzio hori dagokionez, ikusten bada jendeak ze boto intentzio daukan PP-ren alde eta Marotoren alde, Marotoren alde bozkatuko diotenak 4 puntu ateratzen dio, horrek esan nahi du, etekin politiko eta elektoral bat ematen diola. Eta horrek planteatzen du, lehen aipatu duzuten gai transversal hori, krisia hasi denetik Europako herri gehientsuenetan ikusten da nola eskuin muturreko alderdiak gorantza egiten duten. Frantzian azken hauteskunde europarretan Frente Nazionalak 26% lortu lehen indarra izanik, eta gainontzeko hauteskunde municipal eta departamentaletan ere oso implantazio lokal sendoa lortu egin du. Orduan, naiz eta Ego Euskal Herrian eskuin muturrak ez daukan errepresentazio politikorik, besteak beste frankismoaren oroitzapen albendikan hor dagolako, baina goratu behar da PP-ren baitan, PP doala zentrotik eskuin muturreraino, eta orduan alderdi bakar batek batu egiten duela hautesle hori. Orduan, ez da eskuin muturrak ez daukalako errepresentazio instituzionalik, eskuin muturrak aurreratzen eta goraipatzen dituen balore, printzipio, aldarrikapen, tematikak ez daukatela
presentziare gizartean, zeren ikuspegik Euskal Autonomia Erkidegoan egin dituen inkesta ezberdinetan, bai kualitatiboak eta bai kuantitatiboetan ikusten da jarrera xenofobo eta rasistak gorantza egiten dutela azken finean 2008az geroztik. Hor, austura hor modu nabarian ikusten da. Adierazpen hauekin batera ere, Gora Gasteiz mugimendua nola lortu zen saretzea, ez? Esparru diferentetako jende asko batu zen mugimendu hortara, batetik, eta bestetik pasaberri den askegunearen inguruko auziak ere, ez dakit horrek hauteskundetan, bozetan, igandeko emaitzetan ere, bai Gasteizen eta bai Araban, eraginek izan dezaken, nola ikusten duzuen? Araban ikusten da, badagola eraldaketa estruktural bat, maila baten Nafarroako gizartean egiten dena bezala, ez? Alegia, ikusten bada azken 20 urteetan lehen erabat peperi atxikia zitzaion lurralde bat eraldatzen ari dela, euskaldunen kopurua ere handitzen ari da, ideia abertzaleak sektore askotan ere edatu egin dira, eta ikusten da gaur egun EH Bilduk emaitza onak lortzen dituela bai Gasteizen eta bai Araban, eta PNVk ere bai, alegia gaur egun benetako lehia elektoral ban dagoela, eta lurralde hori askoz ere orekatuagoa dagoela mapa elektoralari dagokionez. Eta hori lotuta dago, azken 30 urteetan funtsean plaka tektoniko horiek pixkanaka eraldatzen mugitzen joan dira, eta horrek momentu determinatu batean eduki du islada elektorala, ez? Baina horregatik nik esango nuke Nafar edo Arabako gizartea funtsean eta sustraietan eraldatu egin dela eta eraldatzen jarraitzen ari dela. Eta gero badago elementu bat askoz ere konjunturalagoa dana, eta da herri harresiak eduki duen inpaktoa berezeki gazten baitan. Horrek konmozio bat sortu du, unibertsitatean bertan, gazten baitan, oso mobilizatua dauden sektoreetan ere, eta horrek txokatu egin ditu ere hainbat sektore. Orduan horrek balio izan dezake adibidez hauteslego gaztea mobilizatzeko hauteskunde hauetan, ez? Oso zaila da momentuz jakitea zer noko inpaktu eduki dezaken, baina puntu bat edo biko eragina eduki dezake batez ere sektore determinatu batzuetan. Gasteizen bizidan fenomeno oso interesgarria dela, ez? Batez bertako jendearekin zaudenean eta nik uste dut badagoela hor espiritu bat, espiritu bizi bat, espiritu kritiko bat, espiritu eraldatzaile bat, hainbat auziren inguruan oso kritiko agertzen dena, eta badagoela aldaketarako bulkada bat, ez? Marotoren eztabaidak eta Gora Gasteizek, eta nik uste dut horrek asko ardaztu dutela momentu honetan bizidan diskurso politikoaren mania, eta gero aste honetako gertakariak nik ez dakit ze puntutan arteetan ze norabidetan, baina evidentemente nik uste dut irudi horiek eta ertzaintzaren jokabideak eta ikusi ditugun irudi violentuek nik uste dut jakina eragin dutena. Ez dakidana oso ondo esaten da zen horabidetan, suposatzen dut Bilduren aldeko jokabideak izango direla, baina ulertezinak iruditzen zait izan direla, eta EAJaren aldetik egon baldin bada desde logo ertzaintzaren jokabide horretan erabilera ero errentagarritasun politikoa ateratzeko gorendatea, ez dakit oso ondo zen horabidetan joko zuen, ze bake eta bizikidetza prozesu baten baitan omen gaude, eta nik uste horrelako irudiak ikusteak sortzen duela ikaragarrizko hitza uste dela etxipena, eta gero ertzaintzaren jokabide hori gainera zorionez orain sare sozialetan eta erraz edatu daitezkeenetan, ez dut jende gazte asko inpaktatu egiten duela gaur egun horrelako irudiak ikusteak. Beraz, mapa politiko irekian, ikusten duzu igandean Nafarroarako, Gipuzkoa eta Arabarako, Bizkaiakin aipamen txiki bat ingo deu, ematen dunez inkesten arabera bentsat erabaki, neko erabakita dago, EAJak hegemonia hori mantenduko du, bai Diputazioan eta baita Bilboko udalean, ikusteko dago, sendotasun horrekin mantenduko duen, eta alderdi berriek ere ze eragin izango duten. Aipamen txiki bana eskatuko nizuak Bizkaiaren inguruan. Bizkaia da PNV-ren feudoa, eta esan nuke gerozta gehiago. Zer ikusten bada azken 20 urteetako evoluzio elektorala eta zer nola banatu egiten den PNV-ren botoa Euskal Herri osoan, 7 probintzietan, ikusten da Ezker Abertzaleak nahiko ordezkaritza homogeneoa daukala, bai Ipar Euskal Herrian, bai Nafarroan eta bai EAeko 3 probintzietan, eta aldiz ikusten da PNV-ri dagokionez gerozta gehiago Bizkaian daukala bere feudua eta bere bai udalerriei dagokionez, zer esanik ez diputazioari dagokionez, hor daukala bere feudua, ez? Eta orduan naiz eta Bilbon adibidez, agian ez duen lortuko gehiengo absolutua bere garaian Azkunak lortu zuen bezala, zen Azkunak lortzen zuen PNV-ri bozkatzen zioten etatik
sektore batzuk PP-ri bozkatuko ziotenak, erakartzeko, eta orduan bere base elektorala zabaltzeko eta aukera zeukan, naiz eta ez gehiengo absolutua lortu, lehen indar nagusia izango da Bilbon, diputazioan ere hor argi dauka gobernatzeko posibilitate handia dauzkala eta segurtasuna daukala, eta baita Bizkaiako udalerri askotan ere. Eta orduan badirudi suspentse gutxiena Bizkaian dagoela. Bai, eta gainera Bizkaia daukan garrantziarekin, Bilbok daukan garrantziarekin, bez? Nik uste dute gainera kanpainaren ere oso intensidade bajuko agerraldiak egin direla, eta alde horretatik ez dut uste inundik inora sorpresari izagoenik. Bueno, amaitzen joateko bi aipamen txiki bat, da alderdien, genero kontu batean egin gainera, zerrenda buru gehienak eta alderdi guztietan ia, zelguzpen bat beste badago, gizonezkoak dira, pixkat, ez dakit, joera aldaketarik ez da ikusten, gai horretan zer dela eta iritzi zaiztu ematen dela fenomenoa. Nafarroan, kasualidadez behiratu pizka bat, eta hor horreka nezita gizon gehiago daude, 6-5. Bai, PSN, gero eta Podemosek, baditu emakumezkoak. Nik uste oraindikan gauzak hor daudela, ez gehienak dira gizonezkoak. Eta gauz bat Podemos aldetik aipatzekoa da, nolabait, Pablo Iglesias pixkat aitortu egin du zein problema izan da bere aukera diferentia izatea generoen araberan oraindik kargu gehienak esatu mailan edo aurkeztu diren person gehienak gizonak direla bai, orduan nik uste gutxienez ez dela hori soluzionatzen gauza, baina refleksio hori nolabait interesgarria da, baina egia da, esaten duzuna orain genero aldetik mantentzen dira gizon politikan buruetan gero segurazki lanean eta hori beste egoera da eta militantzian diferentzia handikoak dira, baina hor nik uste baita ere kezkatzekoa dela asunto honetan. Gauza bat da zerrenda buruak gizonezkoak emakumezkoak dian. Beste kontua da zerrendetan nor dagoen posizionatuta hautatua izateko posibilitatekin. Eta gero izango da hirugarren txanda, alegia behin hauteskundea bukatuta, koalizioak eta gobernuak osatzen direlarik emakumeak zernako posizioak betetzen dituzten. Zen, hor, adibide gisa eta konparaketa gisa hartu nahi dituzke iparraldean izan diren hauteskunde departamentalak martxoan, non hor paridadeen legea eta printzipio aplikatu den, horrek bermatu egiten zuen bai iparraldean eta bai Frantzia osoan hautetxien erdiak emakumeak izango zirela, baina gero ikusi delarik departamentuen presidentziak noko okupatzen zituen, emakumeak 10% bakarrik okupatu dituzte. Alegia gauza bat da hauteskunde aurretik zagertatzen den, baina gero hauteskundea bukatuta eta gobernuak osatzen direlarik eta ikusi beharko da zenbat alkate emakume dauden, ze karterak lortzen dituzten, baina hautatua delarik eta udal bakoitzean, eta hor bai ikusten dela oraindikan lan asko dagoela egiteko. Eta nik ikusten dudana genero berdintasunari dagokionez izugarrizko desfasea eta maila batean esango nuke gerozta desfasea handiagoa diskursoa eta praktikaren artean. Alegia, gaur egun genero berdintasunaren diskursoa oso gizarteratuta dago, jendeak barneratuta dauka, eta ja politikoki zuzena bilakatu den printzipio bat bilakatu da. Alegia, sondeo bat egiten baduzu kalean jendearen 95% esango dizu begi honez ikusten duela genero berdintasuna. Orain, ikusten duzu pertsona berak zernako praktika duzkan bere bikotean, bere familian, bere ingurugiro profesionalean, hor ikusten duzu tarte nabarmena dagola, eta esango nuke tarte hori handitzen ari dela. Eta horren, pentsaziteken garai batean, kontu generazioaren lazala. Alegia, generazio berriak adulto bilakatzen ziren einean, hori fenomen hori konpontzen joango zela. Badatuek ez diote hori. Inkesta soziolinguistiko ezberdinak erakusten dute datu nahiko kezkagarria daudela 16 eta 24 urteko gaztetxoen artean. Horrek esan nahi du, benetan genero berdintasuna lortu nahi bada politikan, kuoten sistema aplikatzea ezinbesteko izango dela. Bestera, luzaroan itxuen dezakegu azkenean, berdintasun erreal batera iristeko. Aipatu denarekin, nik uste dut erroan daukagun arazo badela hau politika, bereziki gainera politika egiteko modua, politikak dakarren hainbat karakteristika oso gizonen terrenoa dela, baina iruditzen zait ez dela bakarrik politika, beste hainbat esparrutan ere gauza bera gertatzen dela, eta oinarrian benetan dagoena azken finean zer da. Bueno, badare bi funtzio, ardatz bi nagusi hartu beharko baginuz. Batetik dago familia baten kudeaketak, zaintzak eskatzen dituen energiak, eta zoritxarrez oraindik horiek nagusiki emakumeon gain daude.
hola da, oraindik salbuespenak dira bakarrik, rol horrek nolabait aldatuta ikusten ditugunak, ez? Edo lan jardun murrizketak ikusten ditugunak, edo politikara, edo bere mundu, edo ibilbide profesionalera bolkatuta dauden emakumeak dauden etxeak, zeinetan gizona, ero bikotea nolabait, ez? Gizona ero emakumea berdin da, baina oso emakume gutxi dira oraindik benetan autu edo bolkatze edo inbertsio hori egiten dutenak, edo bai politikan, edo bai ibilbide profesionalean, da badaude rol batzuk, edo badaude funtzio batzuk eskatzen dutenak energia inbertsio handia, eta hori oso batera ezina da umeen zaintzarekin, adinekoen zaintzarekin, edo etxeko rolarekin. Orduan, hor badago desoreka bat, gizartean oraindik oso erroan dagoena. Eta iruditzen zait, naiz eta legeen bitartez eta forsatzen ditugun zerrendetan egotea, parekidetasuna eta abar, gero benetan goi kargutan, politikako goi mailetan, kooperatibetan ardura postutan, enpresetan, zuzendaritzetan, daudenak gehienak gizonak direnez. Unibertsitatera baldin bagatoz eta ikerketa esparru hartzen baldin badugu, goi mailako ikerketan zenbat emakume dira gora iristen direnak, eta iristen direnak ze hipotekatzearen truke iristen dira horra gora, batzutan familiarik ez aukitzearen truke. Eta orduan estrukturala da, eta nik ere inboluzio bat ikusten dut alde horretatik, ze gazteekin gai hau tratatzen duzunean konturatzen zara ez dutela garai batean bizi genuen alarmarekin bizi, eta orduan difuminatu ere eginda pixkat garrantzia hori. Nik ez dut uste hau da nik gizonen errua ere emakume, uste dut aldebiko kontu bat dela. Askotan egozten dutzagu bat ebesta ez, nik uste dut emakumeak oraindik ere batzutan gure barruan baditugula interiorizatuta karakteristika batzuk, gizarteak epaitze gaitu, geure zenideek epaitzen gaituzte, nire ibilbidean ikusi izan dut hori, bi neuki eta egin dudan, dauki dudan trajektoriarekin, bai politikak eskak izan ditu dalako, bai kirolarian aizelako, bai unibertsitateak eskati dizkida, epaitu egin dau gizarteak orduan, oso nortasun handia eduki behar dozu batzutan epaitze hoiei gaina hartzeko, eta bikotearekin ere honek gatazka bat sortzen du. Evidentemente hortan rebajatzen baduzu zure perfilero irrika desberdinak, bikotea erosoago egongo da eta inok ez zaitu epaituko. Uste talde horretatik gainera euskal gizarteak jarraitzen duela nahiko konservadorea izaten, eta diskurtso politikoki zuzenetik eguneroko praxira itzelesko saltoa dagoela, eta euren burua oso aurrerako itzat eta oso irekitzat daukaten pertsona askok, gizon izan, emakume izan, praxian ez dute koherentziaz jokatzen. Orduan, politikan niretzat penagarria da eta malgarria da, orokorrean dagoena salbuespenak salbuespen, gero badago herrigintzan, eta gainera ni nator, Bergarako auzotxo batetik, baina Bergarako alkatea emakumea izan da, eta datorrena ere seguruenik emakumea izango da, baina eta gero beste gauza bada herrigintzan da politikan, militantzian, baseko militantzian lan egiten duten asko emakumeak dira. Baina beste gauza badaia kargu eta goi kargutara edo kontseilaritzetara, ministeritzetara pasatzen direnean dagoen saltoa, ez? Orduan nik oso irakurketa eskorra egiten dut. Nik bizkatu da lorki esanez, nik uste esan duzuna oso importantea dela, azkenean nolabait onartu egin dela diskurso sozialean, hori ez dela gaia, berdintasuna daudela erabat, arro guztietan eta baitare elkarrezkuntzan ekartzen duela olako planteamentua, eta orduan ez dela lanik egin behar baizik, eta bakoitza badela aukerak bere bizitzan egiteko nahi duena, eta gero esan duzuna bezala batez ere hezkuntzan eta osasun mailan ikusten dugu gehienak emakumeak direla, baino zuzendaritzetan eta hori gehienak dira gizona oraindik hori nik uste planteatu behar dela politika zuzen bat, eta ez dakit azkenean lortuko den lege batekin eta berdintasuna leku guztietan, baino refleksio zabal bat egin behar dela, nik uste momentua dela baita ere. Kezka mainiratuta, azken puntua, igandean, parte hartzearen inguruan, uste duzu jendeak aktibatuko dala, abstentzio maila handia izango dala, ez, pixkat horixe amaitzeko isteko maila dute. Nafarroan pixka begiratuz eta inkestaren araberan askotan utz egiten dute egia da. Gutxienez termometrantzeko badela, ematen du horre Nafarroan 4-5 punto gora, 171 parte hartze izango dela, niretzat oso altua, benetan, eta behar bada, noraino hori da, partido herriak agertu ondoren hori jendea badura gogoa aldaketa hori sortzeko. Hori da irakurketa bat ez. Beste aldetikan, baita ere ez dut aipatu, baino hori zen beste eztabaida bat. Orain dela 5 urte ni harrituta geratu nintzen Felipe Gonzálezek esan zuenean, hasi bertzela pentsatzen bipartidismoaren galera izango zela, eta PSOE eta PP akordio batzuetara gobernatzeko pensatu beharko zutela, ez?
orain dela 5 urte olako gauzak esatea harritzekoak ziren, baina beste aldetik peso egia da beti manejatu duela informazio asko, eta nik esan nuen, olako gauzak esaten badu zer ikusiri. Eta orduan, segurazki, hauteskunde hauetan emango digu pixkat pista, ikusteko noraino bipartidismo hori baita ere irekitzen alda, eta momentu akordio diferenteak izango dira PSN eta PP salbatzeko pixkat bere egoera, ez? Parte hartzea oso lotua izango dela tokian tokiko ez-segurtasun edo incertidumbre mailari. Alegia, gauzak jokoan daudelarik, argi dagona da, Nafarroan jokoan dagona da alternantzia, eta horrek mobilizatu egiten dut eslegua. Gauza bera esango duke, lehia oso estua izango den tokitan, Araban eta Gipuzkoan bereziki, baina Bizkaian adibidez pentsa daiteke edo gerta daiteke parte hartzea agian txikiagoa izatea. Bizkaian parte hartzea zertxobait bultzatu dezakena izan daiteke Podemosek indar berezi bat alin baduka ezkerraldean, horrek zertxobait igo dezake agian parte hartzea, hauteslegoen zati hori ordura arte abstentzioan geratzen zelako eta orduan hor mobilizatu egingo zelako. Baina nik esango nuke parte hartzea oso lotua izango dela jokoan dagoenari eta batez ere lehia estua izango den tokian eta non boto bakoitzak bere biziko garrantzia eduki dezaken. Bai, nik uste baita ere horrekin oso lotuta bi faktore horiek daudela, hasieran aipatu dudan desafekzio hori edo jende baten ja desatxikimendua edo badagolako etxipen puntu bat, bai ekonomian edo bai krisia dela edo bai iruzurrak direla, bai korrupzioa, aspektu horiek nik uste ekarri dutela jende batek esatea, nik ez dut politikan sinisten eta uste horrek ere impacto bat bizi izan dutela azken urte hauetan, eta gero evidentemente alderdi politiko berriak eta kasu honetan adibidez Podemosek izan zuen orain ja jetxidan arren momentu batean izan zuen ilusio piste horrek ere eukiko duela bere eragina. Orduan ikuste bi faktore horiek ere eragingo dutela, gehi aparte toki bakoitzean jokoan dagoen horrek, ez da? Baina egia da badagoela olako desafekzio puntu bat ere. Eta Nafarro kasuan hori gertatzen dena askotan esaten denean, horriko direla aldaketak eta baita ere UPN bere boto emailea mugitzen ditu klasikoki erabili dutena, eta askotan horren kontra joaten dira gauzak, ez? Eta orduan beti nik uste hor dagoela Nafarroan oraino UPN berriro jasoko duen boto gehiago bildur hori edo aldaketa sozial bat edo politikoa etortzen bada, bai, orduan badu olako baita ere eragina. UPN-eri gertatzen zaio, pertsonatek otsoa datorrela deitzen duenaren horrek funtzionatu izan du luzaroan. Kasu honetan berriz ere funtzionatuko du, nire zalantza da historikoki UPN-eri bozkatu dion sektore bat agian ez dela behin eta berriro joko horretan eroriko, badauka base elektoral sendo bat UPN-ek, pentsa zitekeena baino sendoagoa, baina alata guztiz uste dut sektore bat ja ez dela tranpa horretan eroriko, inteligenteagoa dalako eta ja ikusi delako UPN-ek zernako kudeak eta egin duen azken urteetan, kanaren kasuan, korrupzioaren kasuan, ekonomikoki ikusi da azken finean, Nafarroaren altxorra osatzen zuten patrimonio, osatzen zuten hainbat erakunde, instituzio, enpresa bertan bera erori direla, eta hori ez dakize punturaino UPN sektore batek barkatuko dion UPN-eri ere bai. Politiko batzuk, EAJ-aren kasua ere bada, nik uste dut, daukaten fidelizazio maila boto emaileen aldetik eta dagoen akritikotasuna, hain dela itxua, azkenean ez dakit ez duten bukatzen, pixkat ezikusiarena egiten eta apur bat barkatzen, ez dakit. Zer niri bestela oso deigarria egiten zait, oie guztiak maigainean egon eta ala ere jende batek daukan inkondizionalidade hori. Nik uste dut, lehen aipatu dugu moduan badago sektore bat ez daukana ero oso kritikoa delako edo formazio politiko oso altua daukalako eta gehiago eskatzen diolako politikari egon daitekena ez botatzeko, egon daitekena oso azarre etxita, badago baita ere atxekimendu eta identifikazio oso potente bat marka konkretu batzukiko, gertatzen dela barkatzen bukatzen dutena, eta ni fenomeno horri PNV-rekin ere ikusten dut eta askotan zur eta lur gelditzen naiz, ni neu personalki hori baino askoz kritikagoa naiz botu ematen dudanean.
Bai. Kontua da, diferentzia, alternantziari buruz, 1,5 horrekin. Bai, bertatzen dena da badagoela beste faktorea dela hasieran aipatu duen, hau da, sondeo batean edo telefonoz deitzen dutzen momentuan zuk ez tozu aitortzen, baina gero ilunpean eta estalita dauden boto hori edanak igandean atera egiten dira. Bueno, eta gero beste upenen kasuan, baita ere, demografia bere kontran doa, gero eta adineko jendea egon baita fideltasun horrekin, eta gero eta jende gutxiago geratzen da, noski orduan, historikoki guzti gaztea behar da beste ikuspegin, ez eta esan behar da garbi gaztea izatea zela eskertia izatea, hori askotan aipatzen da berdintasun horiek, baina egia da, badula posibilitatea eskuin aldetik, diversitatea gehiago izatea, eta historiko izan diren fideltasun adinekoak eta bizi izan duten prozesu historiko bat, gero eta gutxiago da. Hori baita ere, beste aldagai bat bezala, kontutan hartu behar da analizire egiterakoan. Bueno, galdera ikurrasko, iganderako, ikusiko dugu, zer gertatzen den, 1000 esker hiruroi, itxuzen ekartzen gatik, eta horren arte. Ederki.